Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur hidrokarburo saturatuak ikusiko ditugu. Zer da hidrokarburo bat? Hidrokarburo bat, karbonoz eta hidrogeno soilik osaturiko molekula bat da. Eta saturatua dela, esan nahi du karbono-karbono lotura guztiak molekula horretan sinpleak direla. Orduan, izendatzeko molekula hauek, jakin behar dugun lehenengo gauza da, zenbat karbono ditu kate nagusi, eta horri aurrizki baten bidez adierazten da. Karbono bat badauko met, et, hiru prop, eta horrela 10 karbono arte. Orduan, kasu honetan, adibidez, daukagu 4 karbono kate nagusian, eta orduan, but aurrizkia ipini behar dugu. Hidrokarburo, but aurrizkia ipintzen dugu. Hidrokarburo saturatuak ere alkanoak deitu aldira. Eta horrela deitzen dira, zeren eta izendatzeko ipintzen den atxizkia beti ano da. Orduan, kasu honetan, lotura guztiak sinpleak dira, orduan, hau, butanoa izango da. Batzuetan, hidrokarburo hauek adarkatuak izan aldira. Hau esan nahi du, karbono batzuk kate nagusitik at daudela. Eta, hauek izendatzeko, adarrak izendatzeko adibidez hemen, zenbaki batez adierazi behar dugu non dagoen. Orduan, jakiteko nondik zenbatzen hasti behar garen, ametik edo ametik, ikusi behar dugu zenbaki kombinazio txikiena nondik egoten da. Orduan, hemendik zenbatzen badugu, adarra dagoen bat, 2, 3, 4 karbonoan. Eta, alde honetik zenbatzen badugu, adarra 2 karbonoan dago. Orduan, hasiko gara zenbatzen alde honetik. Gero, nola izendatzen dira adarrak? Adarrak izendatzen dira ia hidrokarburo saturatu baten moduan, baina ez da ano atxizkia ipintzen. Ipintzen da hil atxizkia adarra dela adierazteko. Eta ipintzen da zenbakia, marratxoa eta gero izena. Zenbaki baten eta letren artean beti marratxo bat izan behar da. Kasu honetan, hau karbono bat bakar bat delako, met aurrizkia ipini behar dugu eta adarra delako metil. Orduan, kasu honetan, hau izango da 2 metil, eta orain kate nagusia izendatzen dugu. 1, 2, 3, 4, 5 karbono ditu, orduan, pent aurrizkia ipintzen dugu eta saturatua denez, pentanoa da. Zer gertatzen da, adar bat baino gehiago daukagunean, ala adarrak luzeagoak direnean. Batzuetan ez dakigu zein den kate nagusia. Kate nagusia zein den jakiteko, erabaki behar dugu karbono kopuru handiena daukana. Kasu honetan adibidez daukagu 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono, ala 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono. Berdin du hartzen badugu hau kate nagusi bezala, ala hau kate nagusi bezala, zeren eta karbono kopuru berdina dira. Orduan, gure kate nagusia ipiniko dut hau, errazagoak izango dela izendatzeko. Orain, adarrak zer kanponetan non dauden jakin behar dugu. Orduan, hemendik zenbatzen badugu, adarrak 2 karbonoan eta 4 karbonoan izango dira. Baina, alde honetik zenbatzen badugu, adarrak izango dira 3 karbonoan eta 5ean. Orduan, zer erabaki behar dugu? Zenbaki kombinazioa txikien ematen duena, orduan, hemetik zenbatuko dugu. Orduan, azkenik, adar bat baino gehiago daudenean, izendatzeko beti ipintzen da lehengo, alfabetikoki, orden alfabetikoan ipintzen dira. Orduan, hemen daukagu etil bat, 2 karbono direlako, eta hemen daukagu metil bat. M baino horrean dagoenez, ipintzen dugu lehengo etil. Orduan, geratzen da 4 etil, marratxo 2 metil, eta orain kate nagusia, 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono dira, saturatua denez alkano bat da, eta 6 karbono, orduan, hexanoa. Azkenik, batzuetan, hidrokarburo saturatu hauek zikloak egin aldituzte, hau bezala. Orduan, kasu hauetan, egin behar dugun gauza bakarra da, ziklo aurrizkia ipinen. Kasu honetan daukagunez, 5 karbono, hau izango da, ziklopentanoa.
Hau izan da dena, eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.